Egunon, eta ongi etorri azkeneko gablognean. Bueno, gaur txapasko dator. Ze planik ez daukat eurien behar, así que guain joak korritea. San Silvestre prepatzeko. Eta gari ez supongo guztia etxene ganezela kroketak ingo ditu, masako da hola. Eta jazta kroketak bilduko ditu. Baina bai, gauza askitzen behitu, así que gaur txapa bideoa, beraz, ez jun itxoin gehatu, eta gozatu azkeneko bideoa. Hombre! Beuria idu. Ze ondo? Oso ondo. Encantado de la vida, euriakin. Zerekin joak korritea, ai ba! Zeuri jasa. Baina bueno, emitxe bat. Tope. Akiztarro ze bai? Kaixo ekipo. Babia. Korrika, saioa. Hostia, bai. Txuri bat jarriko momentu hau lezai. Urartukoa koina moment dara. Ez dago konponbideik. Txakun guzti bat ematen. Inditeu zematen dugu 4 kilometro. Jartzeu, arrazen jartzeu iruko mapiko, baina ez, klaro. Konten oki baztue, mobilan ere eskun jundala eta zala juniztarren orduan. Ez dut ondartu, baina guk Google Maps emetu eta zan 2,3. Orduan 2,3 bider 2, 4,6 inditeu ere. De locos. Eta bain etxea, deika dauketela dutxa bero bat. Listo, eske ez da notatzen baina, belaina, bueno, pixkatu notatzea. Bueno, hain, dutxa eta bazkarin behat. Asmatu zeukaten bazkaltzeko, lekak, oso ondo ekipo. Bueno, ba listo. Ikusitu kroketak, eta guen jabai, agur esateko momentua iritxea. Eskerrik asko, hor, beste lehenentzatan guztiri. Guztira, momentu hontan, abendoko 23 gauen, dauzkat 180 arpidedun, beraz, dia 38 gehiago. Wow. 38 arpidedun gehiago, osea, barbaridade bat. 24 egunetan 38, erguretan egunen bat, eta egunen bat baino gehiago da hoi, así que, mila esker den hoi. 3.000 ikustaldi guztira, lokura badala, kontu nokita, egunero bideo bat ondala eta ezin dezuela egunero bideok ikusten egon, eta bideo motzak dira gaina, osea, 3.000 ikustaldi, wow. Eta 200 ordu ikusi, wow, hoi bedala lokura bat. Así que benetan, kriston pila eskertzi zuet, oso eskertuta nago, eta bueno, izan dela jaete bat superintenso, osea, hasi nintzen hitzaldi bat ematen, pelota partido bat, Gipuzkoako ezpata dantza, Bizkaiko txelari finala, pixuko afaria, korreten hasi naiz, bueno, gauzak pilo bat pasaia, ez gaituzu bideo guztik ikusi, super gombidatuta bete, ikuste denak, batzutan hausnarketak dira, beste batzutan, poseron ez ere denagun hortan, beste batzutan gauza gehiago daude, korrikako abestian reakzioko zuen baita, bueno, gauza pilo bat daude. Así que, hoxe. Eta, hoxe, super eskartuta benetan, iruzkinak gutxi ondia, baina batzuk ondia, así que, hoxe, iruzkintzen dituzten nahi baita eskerrik asko, eta, bueno, eskerrik asko baita, hogeita lapogun hauetan, horren zuten guztiri, bai garazi, bai nire, pertsona pila eta gartu ja, garazi, nire pixukidek, dantzartiko lagunak, udaberko jendea, denak agertu ja, osea, super eskartuta baita zuei, palan guzti hauek zuei ez batzen duten, ez zen existituko, así que, zuei eskarrak egai, horretatik an, eta nire besluk izateagatik baita. Eta zer esango dut, listo, oen esango zu eta, oen ze gertatuko kanalakin, oen, ni operatari joa, osea, tolosan gatzen, operatari joa YouTubeetik an, YouTube utzitet, ez dakit zen denboraz, ze saturatuta nau, eta, hoxe, momentuz utzen got.
Eta bueltatuko nahiz horren urten egunen baten. Baina momentuz, gabonak bai edo bai. Eta urtarria ikusiko dugu. Segun erogok. Baina hoxe, momentu enten, deskantzua behat. Así que hoxe. Eta bueno, gatu hendikan erronkatxo bat daukaula, urtea bukatzenako edo blogak eta bideokiten bueltatzen ez den eguneako, ea berron arpidun eta jatzegean, momentu zendara erogeita zortzi dauzka, osea, mami bakarrik atzea, no, ja, loko. Eta, hoxe, sin más, ea berron jatzegean, hola, izan zen, erronka tontot jarruna, 75 jatu ginalako. Eta betiko bostekin agurtzen naiz, ez dakit nizarte, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu, eta partekatu. Eta ikusiko gea urrengo bideon, izango ala, ezakit, beraz, zorionak, torta berrian. Agur!